Hogeigarren mendea sorpresa zientifiko batekin hasi zen. Max Planck lortu zuen gorputz beltzak igortzen duen erradiazioa ulertzea. Hori bai horretarako sartu behar izan zuen, nolabait argiak duen energia kuantizatuta dagoela. Eta hori, ez zegoen argian, lako artifizio matematiko bat izango zen, ala benetako gauza bat izango zen, gauza neurgarri bat izango zen. Bueno, izatez, Albert Einsteinek urte batzuk geroago ideia hori hartu, eta efekto fotoelektrikoa ulertzeko gai izan zen. Eta argiak duen kuantu hoiei fotoiak deitu zioten. Baina gauza bitxi hauek bakarrik argiarekin zeuden erlazionatuta. Orduan argiak ematen zuen uhin izaera eta partikulen izaera zituela. Baina orduan, urte batzuk geroago, Louis de Broglieck postulatu bat bota zuen. Agian argiarekin gertatzen den, ez da bakarrik argiarekin gertatzen, eta edozein partikulak ere partikulen izaeraz izateaz gain, baita uhin izaera bat dauka. Eta orduan edozein partikulari alako uhin funtzio bat egokitu diezaiokegularen postulatua bota zuen, eta uhin funtzio hori normalean psi letrarekin izendatzen dugu. Hala postulatua, zer esanik ez, printzipioz nahiko inozo dala ematen du, ze horrelakorik ezelako ikusi, baina urte pare bat geroago konfirmatu egin zen. Eta karo, konfirmatzerakoan ematen zuen benetan alagan zela. Alaka partikularekin, edozein partikula batekin, uhin bat zegoela. Baina karo, honek hainbat galdera sortu zituen. Zer esan nahi du hementxe dagoen uhin funtzio honek? Edo ematen du beraz mekanika klasikoa ez dala honen baliagarria. Mekanika klasikoa eta mekanika klasikoarekin lotutako Newtonen legeak. Nola deskribatu indezakegu uhin funtzio honek duen dinamika, hau da, zein da uhin funtzio honen ekuazioa? Beraz, hainbat galdera zeuden irekita, eta hori dalata, beste teoria berri baten beharra zegoen. Eta lehenengo atal honetan, aztertuko dugu teoria berri horren, beraz, mekanika kuantikoaren hasieraren pauso horiek aztertuko ditugu.